Mesedez. Prest ninja entrenamendurako? Gauza batzuk prestatu ditut. Bada ezpadan? Kontua da planak ditudala. Horren beste entrenatzeak ez du zentzu handirik. Ulertzen dut zer esan nahi duzun. Horregatik, misio bat behar dugu. Zer? Oso itxura ona du, Jon. Aldu dena egin dut. Bai, eta kebabak lagundu du patatak primeran daude. Ze plan duzu gauerako? Ales, motel! Bai, marakuiazko 2 mojito. Eta laktosarik gabeko kafes neotz bat. Freskagarriak ditut. Orduan, Coca-Cola. Bi izan daitezela. Zertan ari zara? Kriminal bat ikertuko dugu. Aizu! Ze demontre egin duzu? Ninja bihurtu zaitut? Trafikatzaile kakaputz bati zu zapaltzen usteko? Hipoi ederra emango dizut. Eraso egin behar diogu, modu indartsuan, bihozgabean. Hori da gelditzeko modu bakarra, sinetsi dazu. Zure arazoei bizkarra ematea, ez da konponbidea. Kontuz, ez zaitezten gerturatu! Eta Josu gehiago hortik. Gehiago behar dut! Eta nork sor zezakeen badakizu, Ez? Etxairen bat? Galdeiozu zeure buruari. Ze pertsona mota izan nahi dut. Bortizkeria aukeratuko duzu eta arroputz bat izango zara. Jolastu nahi duzu? Edo mundu guztia maitasunez eta tolerantziaz tratatuko duzu. Naizen norbait bihurtu nauzu! Ninja bihurtu zaitut. Ninja laukiduna. Sorrera. Kaixo, ze demontre! Kapitainik abezoazte?